Guk ebaluatu egiten dugu dana, barruko ebaluaketa bat egiten dugu, jardunaldi hontatik hasita, mintegi guztiak, material guztiak, unitate guztiak eskatuko dizkizuegu, zuek baloratuko dituzue, eta zuen esperientziaren balorazio hori beti jasoko dugu, baina kanpoko ebaluaketa bat ere egonda, bi bidar eginda, Euskal Herriko Unibertsitateak eginda, 2017-2019 eta 2012-2012 egin zian hor, ebaluaketa batzuk kanpokoak, eta pizkadia material guztiak eta zeudela, ikusita, azken hau, eta bueno. Orduan, bueno, hor ikusten dituzuaik, nabaritu denbora gehiokin irakurri dezakezue, baina nolabait programak ematen duena konparatuz gainera programa lantzen ez duen taldeekin eta bar. Orduan, lehen izaskunek esan duen bezala, emaitzak badaude. Ez nahiko genituzkena danak, inoiz ez da tortilla batetik bestera buelta ematen, baina aldaketak bai. Bai ezagutza aldetik, terminologia eta hori eta kontzientziazio aldetik, neska mutilen kontzientziazio eta aldetik, baina baita ere portaera eta jarreren aldetik. Eta orduan adibidez, ba, ikusi izan da autoestimua eta autokontzeptua eta goraka egiten dutela, bereziki nesken artean, programa landu izan dutenean bi urteetan jarraian, baita ere mutilen artean empatia maila eta indar gora eta indarkeriaren erabilera bera, bueno, ez bakarrik esaten dana, baita ere egiten dana neurri batean, askotan ez nahi aina, baina neurri batean kanpotik neurtuta ikusi dira aldaketa horiek eman direla eta emaitzak egon badaudela.